urtean zeharreko 14. domeka. Gaurko evangelioak Jesusen jente aurreko bizitzako une oso berezia agertu dizku. 72 ikasleen misioa, ez dira 12 apostoloak, jarraitzaileen taldeen jentetsuagoa baino. Misioak itxi batzu, ez ezik guztiona dela gogoratzen dizku. Horrek, Eliza ez da sakramentoetan kontsumitzen alkartea, mandatenin alkartea baino. Jesus ez binaka bialtzen ditu, ez bakarka. Barrionaren iragarpena ezin da bakarka egin. Ezinbestekoa da alkartasuna. Otzoen erdien bildotz lez joateko dinotze, hau da, otzantasunez, apaltasunez, aginte goze barik, giza arma barik, itzaren eta bakearen indarraz bakarrik. Ez deutze arakastarik agintzen, baina bai, eurak leialtasunez heldu daitezen lekuan, jangoikoen erreino agertu izango dala ziurtatzen. Isaias profetaren lehenengo irakurgaia, Jerusalem irudi xamurra agertu dizku, kontsulatu egiten dagoen amaren antzekoa da. Irudi honetan Eliza zandu, eleikatu, ferekatu egiten dagoen, eta seme alaben askundeaz arduratzen den amalez agertzen da. Eliza alkartiak bialtzen gaitu, eta bertara bueltatzen gara behin eta barriro indar barritzeko. Birrakerin irakurgaian, benetan garrantzitsua dana gogoratuko duzku San Paulok. Jangoikoa libratu nahiala, arrotzetik, Jesukristu gure jaunaren kurutzeaz izan ezik. Ez da bere arrakastaren arrotzen, ez bere bideiaz, ez sortutako alkarte ez be, kurutzeaz, azken ondoteraino emondako maitasunez arrotzen da. Ez dago barri honek kurutze barik, ez da misiorik sakrifizio barik be. Eta ikasleak misiotik bueltatzen pozik datoz. Gauza hundien lekuko izan dira, baina Jesusek dinotze, ez postu espirituen menpean jaten jatzuelako, postu bai zuen izenak zeruan idatzita dagozelako. Garrantzitsuena ez da jangoikoa gaitik egiten duguna. Jangoikoa gure gaitik egiten dagoen baino. Berak maitatu, salbatu eta deitu egiten gaituela, eta gure pozaren arrazoi nagusia. Domekanetan, hauze galdetu, daikegu gure buruari. Ikasle eta misiolari nazala sentitzen dut, ala pasit batasunez bizidot nire fedea. Iragerten dut jangoikoen erroina nire baitzetzagaz, bake urbiltzen eta paltasun keinoz? Zer posten nau gehiago? Eriko emaitzak ala nire bizitzak Kristoren gan zentzun betea dagoela jakitiak. Zen ideok, misioa ez da sama, postasuna da. Ez gagoz bakarrik binaka goaz, Espiritu Santo alkarte lagundu gula. Ez dugu ez zurretik, ez zakutorik beruan behar, indarra ez dago gure bitartekoen mezuan baino. Zen nahi zue bakea, etxonetakoi, jangoikoen erreinu urbilda. Eukariostenek zendutu gaizana. Eta ikasle alailez, gagozen lekuan, bizigaran lekuan, gure lekukotasunari esker jenteak esan daiela, jangoikoa enbendik igaro da. Jainko, zure semearen beheratzeaz jaso egin dozu jausita egoan mundua. Emon zure fededunei egiazko pasko poza. Pekatoren bustarpetik askatu duzu zanok, gozatu dagiela betiko zoriona. Otoitzonek modu trinko eta argian jasotzen dau pasko misterioen punturik zentralena. Kristoren kenosia beheratzearen bidez gizateria gauza berreroz eginda. Altzearen irudiak salbazinaren hizkuntza biblikora garamatza. Kristoren heriotzeraino jasateak eta berpisteak bizitza barri baterako zarbide adieretzen dizkula azpimarratuz. Pekatoa esklabotza lez agirtzen da. Zeinetik graziak bakarrik askagatzaken eta askapen horrek apergizeatz bat dau. Salbau izan danaren alaitasun santua. Gainera eskatzen da, fedunek lortu ahal izatea. Amerik ez daukan zoriontasun hau da, betireko lorian parte hartzea. Dimensio eskatologiko horrek, Kristo berrerosatako egungo bizitza behin betiko sedeagaz lotzen dau. Kristina alaitasuna beraz ez da sentimentu iragon korutza, baizik eta bere burua askaturik eta jangoikoaren betetasunera bideraturik jakitetik. Sortutako esperientzia espirituala, salbazioaren historia lagurutzen dagoen otoetza da. Eta zinez dunaren bizitzari aplikateka deutxo. Ezkeitzen detxugu parionek garbitu gaizala jauna.
taranga izala egunetik egunera zure seme Jesukristoren bizi barria giugan agertzea. Oparien gaineko otoitzonek eukaristia sakrifizioen izaera eraldatzailea bana barbentzen dau. Ola zinuz da soilik entrega ritual bat, baizik eta ekintza santifikatzaile bat. Gu garbitzeko eskatzen dugu, hau da, pekatutik askatzeko eta jangoikoaren aurrean bizitzeko, prestatako. Eukaristia garbitzea ez da automateko baizik eta graziari edegi eta Kristoren sakrifizioari barnetik lotzen jakon einean jasotzen den doaina. Gainera, azkunde espirituaren eskaera eder bat sartzen da, erreinoaren bizitzen egunetik egunera osoago parte hartzea. Horrek, eltxe progresibo espirituaztasuna ekartzen da gogora. Tengako bihurtzekoa, non eukaristiak barritze iturri giza jainkoaren dauan erreinu antxatzua, ez da etorkizunerako realidade bat bakarrik. Ernemenetan dagoan bizitza bat baino. Kristin hauen sententzian graziaren eraginez eratzen dena. Olan otoitzak liturgia ospakizuna eta erreinua klabeko eguneroko bizitza lotzen dauz. Zugan ditugu bizitzea, mugitzea eta izatea. Eta gorputz honetan bizi garala ere, egunero sentitzen dugu zure maitasuna. Eta betiko biziaen hasiera ere badaukagu, eta Jesus zinen artetik biztu eban espiritua. Lehen doa edogunok badugu itxaropen betiko salbazio izango dugula Pasko misterioa. Arek zu esaneko izanik, eskuratu deuzkuz barriro, guk zure esaneko ez izateagatik galdutako ondasunak. Urtean zareko zeigarren prefazioa. Aukeratu da bere otoitzekin eta domek honetan intxun dugun jangoikoaren itzaragaz dauen sintonia. Sakonagaitik liturgia otoitzeak salbazioaren frutuak pekatutik askatzeko eragindako poza eta betirako bizitzaren itxaropen azpimarratzen dabez. Lukasen evangelioak barriz disipula bere misioaren ondoren pozez gainezka itxutzen erakusten dauzan bitartean eta Jesus postera konbidatzen dauz, euren izenak zeruan idatzita dago salako. Prefazionek dinamismo espiritual hori bera jasoten dau. Bertan adierazten da gure gorputzea biziarren badaukagula etorkizuneko bizitza. Espirituaren astapenei esker. Liturgiari jagokenez osondo dator domeko honegaz, eskeron itxaropentsoaren ekintzatunuari eusten dutzolako. Eukaristia Pasko etikoaren aurrera pendalako, esperientzia indartzen dagoalako. Teologikoki, prefazio hau funtsezko irudzutabean hori erretzen da. Hangokoa federuaren bizitza dagoan ekintza. Espiritu Santuaren lana bizkundiaren berma, gisa, eta guleroko leialtasuna eusten dutzen itxaropen eskatologikoa. Autortzen da bizitzako borrokan. Erdian be kristineok maitasun jainkotiarren seinaleak espaimeramenten dauzala, eta betetasunerako bidean bizi dela. Pastoralki formulazionek kontsolamendua eta konpromisoa eskaintzen ditu. Ez gaur zerua, urruneko zehozer bezala itxaroten, fedearen misioaren eta sakramentuen bidez parte hartzen dugu. Holan prefazionek domekako ospakizuna zentzuna indartzeaz gain, espiritualtasun aktibo misioari eta biziki poskarri bat elikatzen dau. Mugarik bako zure maitasunaren doaia jana ditu gozuz jauna. Eizu lortu daiguzala salbazio frutuak eta bizi gaitezela beti zeu gorezten. Otoitzonek argi eta garbi edarosten dau, eukaristia ez dela herritu soil bat, jangokoaren doaian handietan parte hartzea baino. Torne artean nagusi Kristo bera dela. Betirako bizitzerako elikagai moduan jasoa. Betetak edo ugari bako, aditzako da sotasun iradoko etxen dau. Laragizko ugaritasuna eta ospakizun bakotzean izultzen den jainkozko esklabatasuna adierazten dau. Bete dasun horretatik abiatu eleizeak eskatzen dau kanpoko zeinuan eze. Doaian horrek benetako salbazio frutuak sortu daiezala gugan hau da. Evangelioaren arabeko bizitza bat gehiago ekarriko dagoen barne eraldaketa. Eukaristia holan ulertu ez da bakarrik komunioa baita bialketa eta eskunde espiritual be.